egongo diren muralak dira enbor zartatuen irudiak. Hau da, nolabait, zuhaitzak edo moztutzen direnean basoan, gero denborarekin edo enborrak, gelditzen diren ipurdi enborrak, uste esaten dela, irekitzen joaten dira, eta horre ere, nolabaiteko, nahiz eta ja, berez, hilda egon edo, transformazio bat dago. Transformazio hortan ere, askotan ere, bizitza ere sortzen da. Zeren tokon horietan edo, askotan ere, liken azaltzen dira, goroldioa azaltzen da. Horrek ere ematen dit joku bat nolabait, regenerazioetaz ere, edo regenerazioaren kontzeptua nolabait hor isladatzeko edo azpimarratzeko. Nolabait gauzak ez direla bukatzen eta ja baizik eta hor ziklo bat dagoela. Nolabait naturak erakusten digun zikloa. Urtaroetan ere ziklori argi ikusten dugu. Orain udazkenean gaude, hosto guztiak ere ja erortzen ari dira, ja oksidatzen ari dira, eroriko dira, zuhaitza hosto gabe geldituko da, baina ez dago etenik, beti mugimendu bat dago, beti transformazio bat dago. Ez dago ez ikusi, oso kuriosoa da. Nire konturatu naiz, ordu asko pasatzen ditut basoan, eta ez noa ere horrela gauzak eta nolabait mikroskopio batekin bezala edo ikustea baizik eta ez batzutan ideioiek etortzen zaizkit, baina duela denbora baina konturatu nintzen, naiz eta justo hosto bat erortzen denean adarretikan, ja, hurrengo segundoan, hor barruan ja, badago mugimenduren bat non eragingo duela, denbora bat pasatzen denean, hostoa ateratzea. Hau da, ez dagoela geldiunerikan, dena transformazio bat da. Horren esate, bueno, gurekiko ere eramaten baldin badek, gizakiarekiko ere bai, bueno, hor, galdera bezala eusten dut, gure berdina gertatuko zaigu, edo ez, natura gea. Orduan,